ikastetxeetan eta irakaskuntzan egindako ekimenetan. Eta horretarako daude hemen lau adibide, lau lurralde ezberdinetakoak. Moderatzaile Saroi Jauregi izango dugu, guztientzat ezaguna bertzen mundutik, Elhuyarreko langile, baina hemen dago ez horregatik, baizik eta Zaldibiako ikastetxean guraso, bertako guraso dela, ika lantzeko tailer batzuk eta antolatu zituztelako ikastetxoenekin, 11-12 urteko inguruko gaztetxoenekin. Gero Miren Txulako daukagu, Ostibarrekoa, Nafarroa beherekoa, eta hemen berak azalduko digo beto, baina egiten dutena da eskolara iristen diren ume guztiei alokutiboan hitz egin. Eta ikari gara hemen aipatzen, baina xuka ere lantzen dute Ostibarren. Bere alboan Garbine Idoeta, Markina Xemingo Aekako euskaltegikoa, eta euskaltegian ere ikasmateriala landu dute, eta ikastetxetan erabiltzen dute. Kasu honetan DBH-eko ikasleekin, 12-16 urteko ikasleekin. Urrengoa Josune Zabala, hizkuntzalaria, oskotasunean eta lan asko egindakoa, eta 2009an, okerrez banago, ikasmaterial bat osatu zuten itanoa lantzeko, eta alaxe egin zan hainbat urtez, Zumaian eta Tolosan, bertako ikastetxetan. Kasu honetan, batxillergoan, ero DBH eta batxillergoan ez dute. LH-ko zutik, 16 urtera arte. Eta hemen Nerea Zubia, goizean aipatu du Idoiak Oñatiko ikastetxeetan ere ikasmateriala sortu eta bertan erabiltzen dutela, eta Nerea Oñatiko Txantxiko ikastolako irakaslea da, eta ika erakutzi baino praktikatu egiten duzu, astero, 15 minutu, kasu honetan, 16 eta 18 urte bitarteko batxilergoko ikaslekin. Beraz, lau ikuspegi, pixka desberdin, eta Zaroi, nahi duzunean, aurrera. Kaixo, eguerdion, ordua baino, ordu laurden beranduxeago hasiko gara, ez dakit gero ordu batean puntuan bukatu behar dugun, pixka luzatu dezakegun, ikusiko dugu. Bost minutu emango izkizuet, baten batek luzapen txiki bat eskatu du, ikusiko dugu nola kudeatzen dugun hau. Josune, zurekin hasi nahi nuke, irekin hasi nahi niken. Ika egiten saiatuko naiz zuei, publikoan ez dut sekula egin, orduan behar badaztuko zait. Zumaia eta Azpeitiko ikastetxetarako materiala lantzen ibili intzeni, eta pixka bat kontatu igun, nondik hasi zen eta zertan den material hori. Ni gaur etorri naiz atzetik dagoen lantalde bat ordezkatuz, ez? Aipatu dut Zumaia eta Azpeitian egin zirela material hauek eta material hauek bereziki bere frutua edo abiapuntua izan zuten Azpeitiko euskara teknikari dan Patxixa ezen bitartez, eta Zumaian hemen daukagun Xabier Azkue eta Josune Errartek lagunduta, ez? Bereziki abiapuntua beraien gandik etorri zen, beraiek herri horretako ikastetxekin daukaten harremanaren arira. Bertako ikastetxeetako irakasle asko edo batzuek behintzat, itanoaren erabileran inguruan bazuten gogoeta bat egina eta bazuten behar bat sortua, beraien artean, herri horretan gertatzen ari zen horren gainean. Eta toki horretatik, bazegon gogo bat, gaztetxoekin itanoaren gaia lantzeko, eta gaztetxoek ika gehiago erabiltzezaten eta hobeto erabiltzezaten alegintzeko. Zein zen orokorrean, bai Azpeitian eta bai Zumaian egiten zen gogoeta. Gogoeta zen gaztetxoek gure herrian ika erabiltzen dute. Txiki-txikitatik, itanoa presente dago kalean. Bereziki, toka entzuten da, eta mutilei entzute zaie, eta noka ez da horren beste entzuten. Entzuten dan hori, ez da horren zuzena. Gure zaharrek formula morfosintaktiko egokiagoak edo zuzenagoak erabiltzen dituzte. Eta erabilera arau sozialak aldatzen ari dira. Alegia, adinduak txikiari, txikiak txikien artean, erabilera arauak, zuka ika erabili hori aldatzen ari da. Eta behar horri erantzunez, ikusten zuten programa bat bideratu beharra zegoela batez ere gaztetxo hilotuta.
Gogoeta horretan, lehenengo abia puntua izan zen, ikastetxeari begira baino jartzea eskolaz kanpoko beste jardueretan. Bai? Ba, bertan dauden gaztetxokoa, edo kirol kluba, edo beso eskola, edo dana dalakoa. Baina programa, denentzat izango zen programa egiten nahi zenez, ikusten zen egitura aldetik ikastetxea zirela herri horretako aur guztiak batuko zituen gunea. Eta horregatik ekin zitzaion ikastetxean itanoa lantzeari. Guk zuzenean maila teknikoan bai, egin genuen ekarpena izan zen pedagogiaren ikuspegitik. Zer irakatsi genezake, nola irakatsi genezake itanoa, zein momentu izan daiteke horretarako. Eta bueno, irakaslekin harremanetan egin genuna izan zen lehenengo LH bostetik DBH laura arteko kurrikulun aztertu, kurrikulun horrek zer esaten duen jakin, nola egokitu daiteken kurrikulun hori herri horretako behar horretara, bai, hori aztertu genuen. Proposatu genienik irakasleei kurrikulun horien arabera material didaktiko bat sortzea, maila bakoitzeko bi, bai, guztira 12 material sortu genitun, eta material bakoitza 5 ordukoa. Eta material horretan zer landu ere beraiekin adostu genuen. Eta gu iritsi ginen ondoriora izan zen, bueno, lehenengoa, landu nahi deguna da, itanoaren bidez euskara erabil dezaten. Bai? Itanoaren erabilera bultzatu nahi dugu hori. Hori bultzatzeko materiala sortzen alegin duginean. Bai? Erabat praktikoa erabiltzera eraman gozuna. Bigarrena, jabetze ginean, itanoarekiko aurritziak bat zeuduela herrian, bai? Ba, itanoa ez da horren prestigiatua, edo toka ez dakizzer, edo best, bai? Eta horren aurritzi horiek puskatu nahi genitun, eta horretan hartzea pentsatzen, bai ikasleak, eta bai ikasleen inguru marian zeuden helduak ere. Zeiten genizkion ariketak ere etxera eraman berzituzten, edo kaleko beste batzuekin harremaneta. Bai? Orduan gogo eta piztu nahi izan genuen material horren bidez. Hirugarrena formari erreparatu nahi genian, bai? Adizkia, bai? Eta nola erabiltzen da kasu horretan lehenetsi izan herriko hizkera izatea bultzatu eta irakatsiko zena, Zumaiako hizkera edo Azpeitiko hizkera. Eta laugarrena arau sozialen gaineko ere gogoeta egitea, ez? Nori egiten zaio edo nori egiten diogu, egokia da, ez da egokia, horren inguruko lanketa egitea. Eta bueno, ba helburu horiek batzen zituen material didaktikoa sortu genuen, lehen esan dizuen bezala 12, maila bakoitzeko 2 eta sortuala irakasleekin harremanetan, ba junginan pixkana hobetzen. Ondorio bezala irakasleak parte hartu zuten irakasleak oso gustora, parte hartu zuten ikasleek ere oso gustora. Gurasoek ere izan zuten programa honen berri eta gurasoen feedbacka ere positiboa izan zen. Beraz, emaitza orokorrean positiboa izan zen. Naiz eta jabetu ginen badaudela oztopo batzuk. Balen aipatu dian, goizean aipatu dian batzuk, irakasle guztiak ez dira herri hortakoak, irakasle guztiek ez dakite toka edo noka izketan, eta hor badago korapilo handi bat, ez? Guk irakatsibako badiegu, guk nor prestatuko gaitu. Bai? Hor badago korapilo bat. Eta baina orokorrean esango nuke herri hoietan erabat eskertu izan zala programa minutua zodet, denboraz, ez? Bai, kito, eskerrik asko. Bueno, Gipuzkoako Azpeiti Zumaia hortatik Nafarroa berera egingo dugu salto eta Mirentxu hiri eskatuko dinat kontatzeko zuek nola jokatzen duzuen Asierrek aipatu din aurrak eskolaratzen direnetik erakusten diezuela ika edo xuka edo hitz egiten diezuela hola, baina kontaigun Oztaibarreko ikastolako zuen esperientzia. Ni ere ekipat baten izenean heldu nuzu, beraz hemen gitzu hiru, eta iragan urteetako izan diren irakasle guztien lanaren izenean nuzu. Beraz egun onden eri, Oztaibarre ikastolak eramaiten duen 80 urten esperientziaren berri emanen dauzigu.
Beraz, sobera luzatu gabe, Ostibarre Baxenafarroan kokatzen duzu, Garazi, Amikuze eta Sibiruaren artean. Ibar Antzorzi erriez gain, gure ikasleak eldutsu ere bai Maja Irandiatik, beraz, amabi errietatik. Zute janen kalean, gure ingurian entzuten den forma duzu neutroa, beraz denek zautzen duguna, Lilia eman diet, baina entzuten dizu ere, Jesut, Luka, Deiat, Toka, Deinat, Noka, eta zu alokutiboan, Jesut. Beraz, kontekstu hortan, larogeita amekan sortu duzu ikastola. Zazpi ikaslekin, eta orain oita amasei ikasle, hiru geletan banatuak, bost ikasmailadun gela bat, eta hiru ikasmailadun gela bat. Bizik importanta usu, adinen nahasketa, transmisiorako. Eta beraz, astapenetik, lehen egunetik ikastola sortu delaik, azpimarratu behar dizu, alokutiboaren lanketa jarridara helburu nagusitzat eta bakartzat. Nagusi bakartzat. Alokutiboaren erabidera. Orduan, hartu dizu neutroaren erabileraren lantzeko, ikastolatik atera intzin bosgarren urtean, beren azken urtean, hor idatziz, lehen aldikotz, neutroan den euskarri batzuk ditixe. Salbu eskuen artean izan dituzten literaturak hori euskarri horiek aparte. Hori idatziz, ez ahoz, ez da nehor neutroan mintzo ikastolan. Gero, ika tokanoka, beraz, guk erreten txu tokanoka, tipi-tipitik, lehen egunetik, toka, tanoka, haigitxu, eta ikusiko duzik gero taula batean, deia, bo urte baten buruko, deia hasten dituzu. Eta hor, espikatzen diezu ere, kode sozial bat badela, hor maurtan, etxitela har, amatxiri noka, xarri, eta konpreintuko, zerreze pasatzen den. Eta suka tipi-tipitik berdin, baina hoi erabiltzen albaitugu gehiago, talde osoari adierazten dugu laik zerbait. Baina suka forma alokutiboa, baliatzen zu, eraz buruz buru, alokutiboa denez. Hor, egun unaditeko, estezkenean, bildutzu datu objektiboak, beraz ikastoran sartu diren ikaslen erabilera, ez hau zenbaititugu denak, beraz, badak iso nola mintzo ziren sartzen zirelaik. Ez duzu ikerketa zientifiko bat, ikasle gutxi egi behitugu, eta porzentaiak, egiaran porzentaiak. Baina hartu txu urte desberdinak, erakusteko urte batetik besterat, begira, 2002an kasik erdaldunak zitsun sartu diren guztiak, 2002an kasik eskualdun dituzu, beraz, urte batetik besterat, diferentzia handiak direla, adierazina izan dizu. Eta ikusten duguna duzu, 2000 hamarkada aintzin, gaineko taulan, ikastola sartzen zitsun, aur eskaldun guzi, kasi guziak, alokutiboan aizitsun. Eta 2000 hamarkadetik landa heldu diren ikasle euskaldunak, irurtetan, etxu alokutiborik. Beraz, etxu gehiu molde naturalian. Eta gero, oartzen gitzu ere, ikastolatik ateratzean, beraz bigarren taulan, dendenak euskaldun bilakatzen direla, hor eguneko zero duzu, ez duzu neore neutroan ari, baina denak euskaldun dituzu, baina denak alokuti botzen, esut erraiten den, baina ditizu. Azken bizutabeak ez inkieta porzentaia horiek dituzu. Haintzin azkenekoa ikasleak hor ditizu du la urte bat, la urte dixe. Eta azken zutabean, ikasleek dixe irurte, baixi hilabete bat ikastolan direla. Eta ikusten dugu laik, eguneko goia alokutiboan dela, han ikusten duzue, bigarren taulan, nola eganen dut. Gaineko eguneko goi zuria joan duzu neutrorat, euskaldun du duzu. Eta neutroan mintzo zen bat, hase usu alokutiboan, hilabete batez. Beraz, miren minutu bat. Bref, alokutiboaren arnaz gune bat bilakatzea usu ikastola.
Hori nola iten dugu, ahoz beti eta idatziz erakaslek materiala guztia egokitzen dizie. Kontsignatik, tokanoka, testuak, duka, aurraren ikaslearen erantzuna, nahiz da ez den euskara klase bat, hor ik historiak, klase bat, naturalki, eman dizi suka. Eta bildu dizu ere orduko erakaslek 2000 urtean, 110 urriko aditz taulen, forma desberdinen taulak, suka, toka, noka, zaztua lokotiboan. Hiru baldintza ikusten ditizu lorpen bideoren izateko, da familia gogotsu izan behar direla, ekipa batua, ez baita ezpada denak tokikoak, eta gure kasuan, hiru erakasle gitzu, bi bizki egonkor, egon direnak, eta hirugarrena dinduzu Zumaiatik, Iruñatik, Irundik, Errazitik, Baigorritik. Eta horiek ere urte baten buruko alokotiboan ari dituzu, bidean dituzu. Eta ikasleak berxi implikatuak izan eta konsientziaz jokatu altxorra dutela mi puntan. Hortan lan bat egiten dizu. Beraz, gero, ez da ibiltzen, berba zapatuko du. Baba, este bat, otai? Ez du import. Eta beraz, programa ofizialek zer diote, ezkuntza proiektua sehaskan, 85-ekoa duzu, eta erraiten dixi, errigarria, euskalkiek dute lehentasuna, nananana, euskara batua ere erakatsi beharko da. Baina hori duzu mezu galdu bat, ne hork ez jakizu hori idatzia dela dokumentu hortan. Eta hor, zehaskan ari gitzu ezkuntza proiektu gaurkotua idazten. Eta gero, frantses ministeritzatik aipamenik. Beraz, sustengu izpirik ez, baina traba izpirik ez. Eztako jogu, suka eta ikaritza denen esku dela eta gure esku. Eta orain proposatzen dauziet, aurren agurra entzutea. Ese egiten titxu erdaraz bizi direnak, toka ala noka edo berdin txuka. Hei, lehenik izkuntza eskun titxu da komprenitzen, gero karkailaka eguna pasatzen. Lehenik izkuntza eskun titxu erda komprenitzen, gero karkailaka eguna pasatzen. Lehenik izkuntza eskun titxu erda komprenitzen, gero karkailaka denak euskaldutzen. Garbine, Markina Xemeingo berri kontatuko digunik, okerrezpanagon DBH-en ari zaret, bai. Zuek edo materiala DBH-erako prestatu duzue. Bai, bueno, pizkatxo bat esan behar dut lotzatute edo txikituta nagoela, ikusita zertxo gauza egiten diren, ni izan da arnazguneko biztanle bat, eta suposatzen da arnazguneetan dagoela osasuntzuen itanoa edo ika edo guk estok eta baidok esaten duguna eston eta baidon, eta ez ika edo itanoa. Bai, bueno, ba, aleginduko gara horkat, hemendik aurrera ba, gogotzu pila kargatuta joaten Leharti bai aldera. Bai? Noiz hasi ginen, ba, orain dela urte batzuk eta urte batzuetako kontua da, euskara foroetan edo euskara batzordeetan edo Markina Xemein inguruko euskarari buruz ari ginela, ba, beti ateratzen zen estok eta baidoken kontu hori, ba, galtzen ari zela, gazteek ba, ez zutela berbarik egiten, ez eukatela ezagutzarik, edo ez da zueneko egoera gurea, ez da inorabe.
Bai, orduan, beti zegoen hori, run-run hori beti zegoen, baita udaleko euskara batzordeetan ere, eta ba, bueno, horrekin batera ba, ikastetxeetako euskara irakasleen jakin mina edo lan egiteko gogo hori be hor zen, hori guztia batu zen, eta ba, bueno, zera, AEK-ako lau irakaslek eman genuen pausu hori, bueno, ba, ba, geuk egingo dugu zeozer batuko dugu, ba, ba martxan ipintzeko, edo ikastetxeetan, edo kalean, edo bai, baina zeozer oinarriren bat eduki, nondik hasi jakiteko, edo azalpenak eman alizateko jendeari, edo bai. Orduan, lau irakasleok hasi ginen, geure kabuz, bueno, ikastetxeko irakasleekin bat eginik, ba, herriari buruzko, bueno, itanoari buruzko zeuden dokumentuak begira, herritxiren materiala hartuta, eta hasi ginen unidade didaktiko bat egiten DBH-eko ikasleentzat. Bai, txikiagoentzat ez genuen ikusten, eta, bueno, baina pentsatu genuen, adin batetik aurrerako ikaslei zuzendua egongo da, gazteek ia ez dute ezagutzen edo ez dute erabiltzen edo, bai? Eta horretatik abiatuta basi ginen Markina Semein inguruko estoketa baidok eston eta baidon hori jasotzen, bai? Forma horiek jasotzen. Asmoa lehen esan dudan bezala edo gure asmoa zen, ba DBH-ko unitate didaktiko hori egitea, hori eginda gero jarraitzea herriari zabaltzen material hau eta ba, taldeak egitea mintzasai, bueno, bai, erabilera sustatzea nolabait, ezta? Bai, baina momentuz geratu gara horretan, unitate didaktiko horretan geratu gara, bai. Unitate didaktiko hori egiteko, bueno, bi liburuzka daude unitate didaktiko horretan, bata da irakasleentzako materiala, azalpenak, azalpen xumeak, aditz taulak eta ba bueno, noiz erabili, noiz ez, holako arauak daude, bai? Eta ikasleen liburuzkan berriz badaude ariketak eta QR bat. QR horren bidetik ba, adiztaulak dauzkaten eta ba, adiztaula horietara heltzeko modua duten. Vale? Vale, hori eginda gero martxan ipini zen ikastetxe bitan arrakasta edo ondo funtzionatu zuen, balorazio oso ona eduki zuen irakasleen partetik. Hai? Lan hau egiteko esan behar dugu ba, lehen egindako materialaz gain erabili izan, bueno, kontraste talde batzuk erabili izan genituen zera aditz horiek, ba bueno, ni erabiltzailea naiz, baina ba, inguruan kontraste horretarako jendea aritzen direnak edo erabiltzaileak erabili genituen eta baita i.eus aplikazio bat sortu zuten bi mutil daude Markina Semeinen, momentu honetan ezin dut esan zein puntutan dauden, hori zeuek daukazuen aplikazioaren antzekoa da, eta horiekin ere egin genuen ba, kontraste bat. Vale? Horrez gain, zer gehiago egin dugu, ba, unitate didaktiko honen ondoren, aurtengo jaietan ba, egin dugu zera, lehiaketatxo bat, lau egunetan minutu bat Garbine, bai, minutu bat. Bai. Lau egunetako zera lehiaketa bat izan da. Ez jakin, bai? Mintza praktika taldekoekin batera eta 380 erantzun jaso ditugu. Bueno, guposi gaude. Ba, jendeak parte hartu du eta ba bueno, bai. Arazoak arazo, animatuta gaude. Bai. Takit. Zer dan ikusten duguna? Ba, hemen komentatu dena. Irakasleak, ikastetxetako irakasleak edo ez dira Markina Semeindarrak, ez dute itanoa erabiltzen edo ez dakite itanoa,
bai? Eta orduan, ba, hor dago koska esango dugu, baina bueno, Mirentxu komentatutakoarekin hori ere ez litzatek ez luke izan behar traba, ezta? Ez. Bueno. Hori hartuko dugu. Bieren konkor edo tokikoa edo jakitun ongi da. Eta bestearen zat, ikasleak bilakatzen baita transmisio. Ederra. Osondo, eskerrik asko, beno. Nerea, Txantxiku ikastolan ere ari zarete, Itanoa lantzen, kontaigun nondik hasi zineten edo zertan den zuen proiektua eta ze egoeratan zaudeten. Vale, ba, bueno, Txantxiku ikastolan, 2021 urtean hasi ginen proiektu honekin. Egun baten Xabier udal teknikaria eta Idoia etorri zian, eta bueno, ba, oran proposamena bota ebein, eta ba, proposamen egokixa, pentsa usakun, polita, eta gupe gure kezkakin, pentsen esan den arira, ez, apurtxo bat, zeni oinetikoa naiz, baina ikas ez dut ontsen abil, aurakin batera, ikasleekin batera ikasten, eta beste irakaslia lekeitxiarra da, naiz eta arrasaten bizi. Orduan, ba, bueno, guretzat be, ba, erronka polita esan. Hasiera batean, etorri zianean, egon ginen pentsaien jo, ba, ze taldetan, ze mailatan, ze laningo dugu. Eta pentsauxakun, ba igual batxillergoa izan biazala momentu hartan. Zergatik, ba nola bait, ez dakit, kontzientzia bat be, ba, biharra zegoelako, ez? Eta gaur egun bajauko geke maila, baina momentu hartan batxilergoan erabaki geben eta holaxe jarraitzen dugu. Batxilergoan batxilergoko lehenengoko mailan hasten dira eta batxilergo bigarren mailan jarraitzen dugu. Zelan daku antolatuta. Ba, tempora egiten dugu 15 bat minutu, mailen sarreran esan dauen moduan 15 minutu astero egiten dugu. Txertatu geben, apur bat seriotasun bat emutearen be, txertatu geben saioa, bueno, euskara hiru ordu izaten dituzte, astian, euskarako hiru ordu, eta aurakin adostuta, azalduta eta aurak erabakitzen daue, zein egunetan, talde bakoitzak erabakitzen dau, zein egunetan gura dauen lan. Eta horrela jadaku, ba, bueno, ba, talde batek erabakitzen dau, aste azkenetan egiten dugu. Hai, beste batek, aste leheneko saioan. Eta horrek emuten dago baita nolabait seriotasun bat. Ze bestela da, ba, oin ingo, ez. Eta hola ja, aurra badakixai, aste azkenetan daku, lehenengo 15 minutuak gutxi gora bera, Itanoa lantzeko tartia. Eta horrela esarri geben, eta horrela jarraitzen dugu. Aurakin adostuta eta aurak esan da, noiz. Orduan, aurapen nolabait parte sentitzen dira, ez? Eta hola jenazten gara. Saioetan, esan behar dugu, bueno, lehenengoko saioan beti egiten duguna da, azten direnean batxilergo lehenengoko mailan, hau da lehenengoko hartu eman hori aukiten dugu inean, egiten duguna da apurtxo bat hitz egin gaiari buruz, ez? Berbain, eta hauren esperientzia kontau. Ze harreman, ze hartu eman dakoi Itanoarekin auki dugu, ez dugu auki, zelan hitz egiten dago auren artean, etxian zer, bueno, pitintxe bat, tartetxo hori eskaintzen dugu, ez? Aurak berbaiteko horren gaixaren inguruan. Bigarren saioan, egiten duguna da, baontzen ikusi ditugun bideo baunatiko jendia begartzen da, bertan, eta, bueno, ba, entzun egiten dugu, ez? Auren esperientziak eta entzuten ditugu, hor oso gustora ebiten dira, ze jente ezaguna dago aurentzat, eta orduan da momentu bat baita, ba, gustora ebiten. Baina, bueno, ba, hoxe, bide horrek ikusten ditugu, eta iristen dira normalian aurak, ez, ondorixo batera, ba hor esan da guztia, eta lehenengoko saioan aurak hitz egin ebein guztia, momentu bat zetorrela, eta aurak ez dagoe jaso, ez, hola, etxetik eta ez dagoe jaso lagun arteko zer horretan, baina adin horretan undiokan ez dakoi
danoan hitz egiteko ohiturarik. Berotsu hau hartzen dauen ohitura da. Orduan, bueno, ondorixo horretara iristen dira eta ja hirugarren saioan hasten gara ba Idoiak eta oso txukun bideratuta dakoin ariketekin. Ariketa oso informalak dira. Izan leke ba egun baten igual ba txistiak dakoi, ez? Binaka jartzen dira eta bate dako txiste sortatxo bat eta bestia beste bat eta orduan irakurri eta alkarri kontau. Beste saio batean izan leke ba saletasunak, ez? Ba norberari buruzko saletasunak azaldu, baina dana da hola, itzegi. Orduan oso modu informalian aurape oso eroso, oso lasai egoten dira. Eta bada, ez? Batxilergoan ja pixuzko maila bada eta bada tarte bat aurrentzat nere minutu bat. Ba bada tarte bat, ez? Aurrentzat be ba bueno, ba lasaitasunean aritzeko. Zaitasunak ni galdetu notzain apurtxo bat honan etorrela eta bi galdera inotzain. Bat zaitasunak, ez? Zaitasun topatzen dituzte. Eta, bueno, ba, batxilergo bigarren mailakoari ja urte bete ibili ditakoari galdetu notzain hori, eta batxilergo bigarren mailakoan esaten ebein, ba, aurrak animatzen ziala pila bat, baina askotan aditzetara izten zianean, ba, trabatu. Ez? Orduan, aditzak aurrentzat basala oztopo bat, goizian ziar askotan entzundan toka, noka, hori, be, bada oztopo bat, ez? Toka oso edatua dau, baina nokarena ba, ez? Eta orduan zaitasunak hor ere badituztela. Eta batxilergo lehenengoko mailakoei inako galdera izan zen aukera hau izatiak zer suposatzen ebein aurrentzat. Eta orduan, bueno, jaso egin ditut batzuk, karri ditut eta irakurri ingo ze auran erantzunak diaz. Hiru bat lau irakurrituko ditute bakarrik. Oso aukera politia iruditzen zait nire klasekideekin ika ikastea. Uste dut motibatu eta ondo egiten dugula, baina oso denbora gutxi iruditzen zait ika ikasteko, neskentzako batez ere gauza berria delako. Niretzat, ikas hitz egiten ikastea berezia da, kultura ezagutzeko eta aitajun amandriekin dauzkadan momentuak bereziago egiten jarraitzeko, hauekin gehiago konektatuz. Euskaldun izan eta sentitzeko aukera. Niretzat, ika informalki, konfiantza barruan, berba egiteko tresna oso ona da, eta emakumezkoen ika ikastea oso erabilgarria egiten ari da, naiz eta 10-15 minutu oso labur egiten den. Apur bat zaila iruditzen zait, baina ikasten jarraitzea gustatuko litzaideke. Postasuna eta gogoa, niri oso aukera ona iruditzen zait izan ere betidanik izan dut hau ikasi eta praktikatzeko gogoa. Ondo iruditzen zait gelan hau lantzea ikasteko aukera politia delako. Galtzen ari diren ohiturak berreskuratzea. Eta aukera paregabea gure euskalkiarekin, euskalkiaren bereizgarri batzuk ikasteko. Eskerrik asko. Bueno, orain galdera pare bat edo egingo dizuet nik libre erantzuteko, bai? Galdera edo gogo eta pare bat eta gero norbaitek zerbait galdetu nahi badu edo komentarioren bat egin nahi badu ere aukera izango da. Bat da hemen aipatu da aurreko mai inguruan ere bai, orain zuek ere batematek aipatu duzu arnasgunen kontua eta bada lehen kafe garaian ere aipatu dugun kontu bat, gure inguruan behintzat arnasguneetan dauden herri asko txikiak dira. Eta orduan bigarren hezkuntzara arnasgunetik kanpoxeago dauden ikastetxeetara joan behar dute ikasle horiek. Aipatu duzu batxilergoan lantzen ari zaretela zuek Oñatin adibidez, baina salto horretan zer egin dezakegu adin koskorxeagoa duten aurroiekin eta arnasgunetik kanpora doazen aurroiekin beste ikastetxe batzuetara. Oztibarren ere adibidez esan duzue aur txikiekin lantzen duzuela, baina ze gertatzen da gero aurroiekin hortik kanpora doazenean, bai? Bueno, edo nork erantzuteko, eh? Nik aipatu dute arnasguneena. Argi dago salto hori arrakala handia dela
ez bakarrik estoketa bai dok edo itanuantzat, euskeriantzat orokorrien, bai? Nik uste dut alduntze handi bat, lan handi bat dauela itzeko euskerian inguruen, ikastetxietan batez be batxiler, DBH horretan, bai? Arnasgunetatik aldunduta urten behar dabela ikasliek. Eta lotza barik eta arrotasun guztixaz. Gure kasuan beraz hamar urtekin joiten dituzu zehaskako kolegiorat, DBH. Han ez duzu lanketa formalik. Garai batez eskora erakasleak balorizatzen zixin hauzko aurkezpenetan edo zuka aritzia edo tokanoka edo zu edo sibutajez. Baina hua joan denetik eta hoi zuzun bakarrik ahoz. Gu hartu gitzu lehen maila ideki zenetik ikastolan euskarrietan ezpazen ez zuela funtzionatzen. Euskarri guzietan balimada funtzionatzen zi hauzko praktik. Beraz gero erantzuteko basa mortuan ertatzen dituzu. Bai, nik hasieran aipatu den horretatik erantzi nahiko nuke ados nago arnasguneak, arnasgunek ezaugarri batzu dituzte eta arnasgunetako ikasleak bigarren maila iristen dianean ziurrenez euskalki batekin, bere herriko euskalkiarekin eta honen honenean itanoa barneratuta eta erabiltzeko ohitura batekin joango da beste ziurrenez erdaldunagoa dan testu inguru batera, ez? Eskualde buru batera edo normalean. Eta toki horretan behintzat guk egiten dugun gogoetatik iruditzaigu ariketa badagola arnasunean egin beharra, beraz ikasleak, irakasleak eta herria bera alduntzea, ez? Baina baita ere joango dan eskualde buru hori, herri hori edo ikastetxe horri ere badagokiola ariketa egitea barnera, bere barnera datozen ikasle edo herritarroiek nola besarkatzen ditun edo zen neurritan ez babesten ditun badatozenak ere, ez? Eta zen neurritan orain bueno, gero eta gehiago esaten dugu kulturarteko hezkuntza, ez, sustatzea dagokigula, baita euskaldunen arteko kulturarteko hezkuntza hori nola kudeatzen dugun, ez? Euskalki ezberdinetako ikasleak ikastetxe berrira datozenean ohitura ezberdinak ere baituztenean, askotan baserri mundukoa dialako edo ba besteek ez bezala autobusa erabili behar dutelako ikastetxera joateko edo beste ordutegi batzu dituztelako, ez? Hori guztia zen neurritan hartzen dan kontuan? Eta noski, itanoa bere baitan, ez? Edo berak duen itanoa eta hori baloratu edo besteek ere baliatu ikasle horren jakintza eta erabilera ohiturak, ba berasteko eskualde buru horretako testuingurua ere. Eta bueno, beste gai bat hemen atera dena eta da irakasleak zenbateraino dauden prestatuta ikalantzeko saio hoiek gidatzeko, ezta? Hain zuzen aipatute guk zaldibian egin genuela hori eta guraso bezala joan ginen eskolara hori lantzera irakasleak eskatuta, baina beratzelako gai sentitzen. Borondate kontu bat dirudi, ez? Zuen esperientziak entzunda, irakasleen borondate kontu bat ere badago hemen, eta hori nola bultza daiteke edo nola behartu daiteke kakotxe artean ikastetxeetan irakasleak trebatu daitezen lehendabizi eta gero bultza ditzaten ikasleak itanoa lantzera. Nola ikusten duzu hori, kanpotik nola eragin dezakegu horretan? Gure ustez, erakasleak konbentzituak izaitia lehen urratsa. Gero batzuk dintzizki hautsu, jakin gabe sukat, nokat, tokat. Eta horretzen osu Zumaiakoa, nahiara, nioka hasi zuzun eta denek ulertzen ginezin, eta hola iragantzizin urtea. Baz motivazioa. Gero, memento batean, ohartu gitzuguk noka etzela inbesten zuten. Orduan guk erakaslek bultzatzeko zer egin txintxapa bat, eni noka. Naiz da adinez, espikatu behar izan dizu familia bat zuer. Hemen, helburua duzu
noka erabilera sustatzea. Beraz, adostua dizu bi pertsonen artean, ikasle erakasle, eni noka. Eta frangotan, neskeak gero txapa berdina galdegin, egin ginezin arte saioan, eta mutikoek ere, eni toka. Eta azkenean ikastolan, bon bat txu mementuak nun denak txapadun giren, beste bat zuitan bat edo bi, mementuan zero, nola gerta. Beraz, hori. Eta gero, azpimarratu nahi ginezin, guretako, gure ikuspegitik ez dela genero kontu bat. Hau da, ni neska baniz, nena mutiko hasten ditzen baniz, adosten dizit parian dutan personari alokutiboaren forma. Beraz, nahi badut enitoka aritzea, mutiko hasten ditzen baniz, bi personen arteko autu bat duzu. Beraz ez da, hor, oztoporik, gure duriko, gure praktikan. Hori da mailarik gorena esango juna. Bai. Ze gure eskualdian kasun, paseten dana don, irakaslik eurek be, bai. I pertsona hori ez alokutibu, eh? I pertsona hori kendu eitzen june tabletatik. Aditz tabletatik kendu eta horren ordez zu ipini. Euskara irakasliek. Bueno, beste gauza batzuk Mirentxuk ondo esaten daben modun, bueno, zenin esfortzo kontu dabe bai, ez? Eta baina hori eta nire ikasliei galdetzen dotze zue. Eta zuek zuek eskolan, ikastolan edo eskola publikun, ez guk, ez dugu ikusi behitzen. Hori, arnazgune baten. Bai? Orduan, nik uste dut, barrure begiratu behar dugu leguk, eta hausnarketa sakon bat egin, eta behintzet, nik uste dut, ondare bat. Ondare dela, itanue, estoketa baidok, eta zaindu behar dugun gauza bat, eta euskerian parte bat. Uste dut, kontua berba ez da euskaran, kontua da izatasunean. Zeren, konbentzitua ezaiteko alokutiboa beharrezkoa dutala biziteko, duzu kontsideratzen baitugu ez girela gizaki estandarrak. Girela berdinak. Nik abotatzen baut zuka haritzea berarekin, berbat toka etxiri. Eta orduan hor badak gizatasuna. U, euskaratik urruna goden zerbait. Eta horren beharra baitugu, neutroa ez gehitu ase. Beraz, beharra asen ditu dugu. Ez da, adieiki gira eta gauza bikainainan dugu, da neutroak ez gehitu ase gizatasun mailan. Eta beharrak bultzatu gehitu. Gadoz nao, duk esan da korreki. Nik uste dut oso garrantzitsua dela momentu honetan eta premiazkoa itanoari heldu nahi badiogu prestakuntzan inbertitzea. Eta prestakuntza lotua sensibilitateari, bauain esan dugun, ez? Aipatu dezun horri, edo zer dela eta itanoak entzen dugu gure tauletan, ez? Eta gero, baita ere, itanoaren ezagutza eta ohitura aldaketa horretan, eh? Uste dut prestakuntzan inbertsioak egin beharko gendukela. Gero, uste dut, hemengo gehienon artean euskara irakaslea dala guri burura etortzeguna, baina uste dut ez dala euskara irakaslearen egitekoa bakarrik erronka honi heltzea. Eta nik aipatu nahiko nuke proiektuen lotuta ez, baina ahozkoaren irakaskuntzari lotuta ibili naizen neurrian oso eredugarria iritu zitzaidan Azkoitia eta Azpeitiako institutuan, Urola institutuan, hizkuntza proiektuaren baitan, beraien artean adostu zuten zein hizkuntza erabiliko zituzten, zein momentutan eta norekin, eta ikasleekin, eta euskararen baitan erregistroen erabilera adostu zuten. Irakasle klaustroan zeudenean euskaraz zein erregistroa erabiliko zuten, azalpenak emateko momentuan ikaslei
zein erregistro erabiliko zuten, banaka zebiltzanean, gorpuz hezkuntzako irakaslearen edo matematikako irakaslearen egitekoa berdina ote zen ala ez. Eta iruzet, eredugarri ez, niri behintzat iritsi zitzaidan dokumentua eta berarekin partekatu nun gogoeta eta oso konbentzituta zeuden bide horretatik egin behar zela lan. Eta uste dut, bide hori oraindik asko daukagula urratzeko eta sakontzeko. Bai, nik apurtxo bat, ontzen esan duzunaren arira, ez? Momentu batean aipatu duzu euskarako irakaslea daukagula beti buruan, ez? Horrelako egoeratan eta egisa da. Orduan, guk lanuarekin, euskarako kartu geben horren ardura, gustoz, nik uste dut, ilusinoz, eta horrela jarraitzen dugu, baina adibidez, momentu honetan bagabitz Oñatiera lantzen, bai? Oñatiera eta hau baia egiten dugu DBH bigarren mailakoekin. Eta Oñatiera lantze horretan, erabaki geben, ez dela bakarrik euskarakoon ardura, baizik eta irakasle ororen ardura dela. Eta orduan lanketa hori ez dago egiten euskarako orduan, soilik momenturen batean be bai, baina matematikakoari tokatzen bazaio horrela egiten du edo gaztelaniakoari edo naturrekoari. Orduan oso uste dut importantea dela, ez? Danok kontzientzia hori aukiteko eta horren biharra sentitzeko, zabaltzia eta irakasle danok izatia euskalkiaxaren, euskalkia zabaltzen laguntzen dugun. Bueno, zabalduko dugu txanda jendeak norbaitek zerbait esan nahi baduzue, zerbait galdetu nahi baduzue. Bueno, Oñatiarrak esan daben moduan, arazo hau beharroa da Gipuzkoan ez da ikusten hainbeste, Gipuzkoera eta batua nahiko hurbil dagoelako, baina nik uste dut iparraldean da Bizkaian bai. Gabitze Ika indartu behar dela erakutsi, bueno, problematika guztia azaldu da, baina Ika da herri euskararen edo azpi euskalkiaren parte bat. Azken batean aditza da aldatzen dena, baina esaldi batean aditzaz aparte, laguntzaileaz aparte, beste berba asko dago. Eta hau lotuta doia Ikarena azpi euskalkia edo euskalkiaren lanketarekin. Eta horretaz ez da gehiegi berba egiten. Da gainera badare kontrako indarrape. Euskaltzain batzuk, esatari famatu batzuk, idazlen bat ere bai, eta kontra agertu da. Zelabait, azpi euskalkiak edo euskalkiak lantzearen aurka. Eta lehen esan dutena, aditza da parte bat, baina gero daude, leksikoa dago, dago joskera, dago fonetika, beste gauza asko, eta ni pentsatzen dut, testu inguru orokor baten kokatu behar dagoela itanoa. Ez dakit, norbaitek zerbait erantzun nahi diozuen. Historikoki, 1981an Ibarra ikastola sortu delaik, duelarik adiz laguntzailearen lanketa lan ardatz nagusi. Orduan, erabaki da ere, eskolkiaren lan ardatza ez hartzea. Ez euskalkien desagerpetanaren alde derako, zeren euskalkia erabiltzen dugu. Baina ikusten gintzin, erronka erraldoia zela, bereziki ezpei gintuen, nien intzun, garaian, baina historikoki, ezpitzitzaien interesatzen astapenean, euskalkian aritzea, euskalkietan bai. Euskalkian behar ba, ertxapen bide baten arriskoa baita.
Eta euskalkien ezagutza asaletik bada edo, eta euskalkian aritzea sakonagota bai. Euskalkian ez, euskalkietan hobe. Nan gero, biztandena alokutiboan ari girelaik, ez dizu eganen, kompromisoa hartu dizit. Eta biskat anakronismo bat, da engaiatu nosu. Egan aizit, alokutiboan aritzeak ere nahi ala ez euskalkian eramaiten zitu. Bueno, ez dakit hausnarketa bat egin nahi dut, ez dakit tokatzen da hemen egitea edo geroko saioan, bueno. Aurrera etorkizunari begirako hausnarketa bada, ez da? Azkenengo 40 urteetan berebiziko iraultza teknologiko ezagutu dugu, Batez ere ordenagailuak sartu dira gure bizitzatan, gure lanean eta diote, ba bueno, ondorengo urteetan ordenagailutan ez dugula idatziko, baizik eta hitz egingo diegula ordenagailuei eta beste tresna askori. Adimen artifiziala dator eta ba kotxean, hozkailuarekin, garbigailuarekin eta ez da gini zenbat tresnarekin euskeraz, bueno, hitz egingo dugula, ezta? Badakizu orain gaitu izeneko ekimen badago martxan ahotsak jasotzeko, euskerazko ahotsak jasotzeko, gero tresnak etorkizun batean, ba, bueno, euskera ulertu eta hitz egin dezaten. Nik makina bakarabak eta egin ditut, baina ez zaitokatu esaldirik ikaz. Eta normalena da, gailuei ikaz egitea. Orduan horre ere, hausnarketa bat egin beharko deu. Txakurri bezala, ez? Ene iritzi personalian, normala da, masinari du neutron hitz egitea. Bihotzik ez baitu. Egunon, justu galdera bat nik Maritxuri, kodigo soziala ipatu duzu, ustut, hori zen, mugabat jartzea da, gisa batez, eta ezan duzu, amatxiri ezin zion, bape, pixkat kitzikatzen zaitot gisa batez ere, baina mugatzeak eta kodigo sozial bat biztan dena eksplikatu behar da, ez zila edo nori egiten al, nahiz eta bo. Nola festazten alduzu kodigo sozial hori otoi? Ezkenean bildu girelaik, pasatu dizu horren bat eta erdi hortaz. Espero genizin neorketzuela garapenik galde ginen. Orduan, gure esperientzia sumeti. Beharrezkoa ikusten dizu, aurrak jakin dezan, sokantea izaiten aldera amatxirendako edo aitatxirendako noka edo toka aritzea. Naiz da, zitizenik jaztuko, baina amikuzte iparaldean edo, ahunt normal duzu etxe batzuetan aita mer toka eta noka aritzea, eta aita mak aurrei toka noka aritzea. Ez hori bauzu. Ez etxule geik gure ikuspegitik. Naiz da, barneratia dutan nik ere eta enelankide batek ere da, jende batzu egen izala hariko, anoka. Ez uka ezina, baina ez lege ere. Orduan, horren bat derdi buruan, idatzi dizu, bi personen arteko hageman adostu baten forma erabilezagun. Galdera pausatu izan da. Bai, hitz egin duzu arnazgunei buruz, eta, bueno, arnazgune, bueno, biztan da, arnazgune mota asko dagoela, eta itanoen esparrura ekarrita zesanik ez, ez horra gertu dira, pues, bueno, Zumaia eta Azpeitia, baina igual Markina Xemeine bai, eta oso, ez, ezaguarri desberdina dituztenak. Orduan, pentsatzen dut hemen foro honetan gehienok gaudela itanoa hezkuntza formalan txertatzean alde, ez modu batera edo bestera. Orduan, nire galdera da, noraino zabaldu behar da itanoaren irakaskuntza. Orduan igual Zumaian, Azpeitian, bai, Markinan segituko zenukete, noraino zabaldu behar da, esan dut, ja, arnazgunetatik aterata,
eran behar da zerbait esateatik Donostiako eskoletara ere bai, noraino zabalduko zenukete, igual eremu soziolinguistikoen arabera, ez, modu batera edo bestera egin behar da hori, nola ikusten duzu hori? Arnazgune edo Itanoaen arnazgunetatik kanpo. Gure kasuan, behar bati erantzunez, sortutako materiala sortu genuen, eta herrian bertan zegoen beharrari erantzunez ereki genuen programa guztia. Nik uste dut, euskararen indarberritze prozesuari begira, nik behintzat Barakaldoko edozein aurri opanioke ika jakitea. Uste dut ez dala batzuentzat eta bestentzat ez. Euskaldun guztiontzat dala ika bakoitzak alduen toki horretatik, ez? Batzuk bere euskalkiarekin eta bere historiarekin, eta beste batzuk iztun berriak izango dian neurrian hoi da nire iritzia, baina hoi da pertsonala. Bai, nireu be erabat ados nago, ez? Nik uste dut euskalduntze prozesu horretan, ez? Dauden arnazguneak ez diren herrialde herri horrietan ere, pasargatik, ez? Agian lehen esan dugun moduan, modu informal batian eta jolas testu inguru horretan, zergatik ez, ikasle edo aur bati eskolatan Barakaldon ere ika hitz egiteko aukera eman. Bai, ados nago. Uste dut gainera Donostian errezago izango litzatekeela txertatzea Itanoa Ondarroan baino. Naiz eta Ondarroa arnazgunea izan. Nik uste dut zabaltzeko ez daukala mugarik. Bai? Toki batzuetan errezago izango da, beste batzuetan baino, belarria edo ez dakit ohiturak zabalagoak izango dira beste batzuetan baino. Esto, nik uste dut, ados nago esandakoarekin, hizkuntzaren aberaren adala Itanoa ere, eta ez dela sakrifikatu behar. Donostiako egoera ez diat ezagutzen, baina gaur goizan enteratu nauk Barakaldon ari direla Itanoa ikasten, beraz lasai lo egin, Zera, gero ez galdetu kalitatea eta hori, baina egiten baute, ez? Ondo, ez da ziurtzak edo ez dakit nok esan zidan, aztean behin elkartzen direla Itanoa lantzeko, Barakaldon, Bueno, salbaute gauz. Eta zorionak Mirentxu, eskerrik asko, adosteko hizkuntza metodologia politia da, adostea norekin nola hitz egitea, niretzat behintzat salbazio puntu bada, hori horraino ailegatuta ez nengoen, ze bibazuek programa egin zenean Itanoari buruzkoa, hori prestatzen zebilen koordinatzailea galdera bota zidan telefonoz etxera, eta ze pentsatzen duzu Itanoa berreskuratu beharra horrekin edo, zera, oain generuen ikuspuntuaren nahasketa horrekin horraztea orain barriro ez tratamentu binario ez dakizat, nik egia esan tratamentu binarioa eta institutu lertzen. Eta gogorik ere sasoi honetan iruditen magoz turte ditut eta dana alakoa gertatuko da mundu honetan. Baina esan nahi dut, Itanoa beharrezkoa da, esan nion, eta hizkuntza euskerak betik jakindik handik edo bestetik behar izanen aurrean aterabidea topatzen. Eta behirai, generoak hiru lau edo zazpi bazetuzak, peke, hemendik, igual denbora gehiago beharko dira, baina topatuko zioagu hitz egiteko modua. Beraz, zuk eman diazu, gaur, lo egiteko soluzioa. Adostu biren artean, aurretik ipini txapa aurrean eta bibazu.
Ni naiz hemen aragi, hemen talde baten gogoeta da. Guk hemen hitz egiten dugunean zera, hezkuntza prozesuan sartzeaz eta bereizten dugu eta beti entzun izan dugu hemen, ba umeekin ari diren irakaslei kosta itezailaik egite umei, erregistro formala dagoelako, bai, taldeari hitz egiteko, taldeari neutroen inbertzaiolako eta kosta egiten delako. Eta gero, egia da batzuk ez dakitela baino dakitenek, gero ingolukete banaka ikasle bakoitzarekin. Zuek ez dezue alde horretatik eman dezagun alde formala, ez ja multzoari hitz egitea edo baizik eta alde formala eta kolokiala bereizten praktikan. Guk badizu suka forma hori aterabidea ekartzen daukuna, eta nazionalizatzen alduguna. ez da gurea. Eta su, mintzatzen anu su, goizuntan, iten dutan bezala talde osoari, eta baita ere buruz buru. Eta orduan, aterabidea abagin izin, su neutrorat pasagabe. Eta beharrezko hausu. Funtsezko galdera bat baita. Zuka atea idekia da gure ikastuan, nahi bozitien, hilaite baten burian. Beste inork, zer esan behar ezpadunik azken galdera bat egingo dizuet. Esaten da gaztetxotan adin tarte batez gaztelaniara edo frantsesera jotzeko ohitura dutela gaztetxoek, toki batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago. Behar bada umetatik toka, noka edo xuka ere ahaldunduta badaude eta hori hizkera kolokialarekin eta lagunartekoarekin lotzen denez horrek lagunduko luke euskarari lotuta eusten aurroiek edo gaztetxo horiek. Mitu hau txiko dut behala, DBH-era joiten delaik frantsesiat lehatzen zu. Aldiz, bosgarren urte bukaera arte, urtez urte behaketa hauzko erabileraren neurketa iten dizu zehaskan, kastola guztietan. Eta sana ere ezagutu dukezie hainitz urtez ardura hori bazizin zehaskan, eta luz eta zabal hitz egin dizu bortaz, zeren ohartu gitzu. Zibarra ikastolan, ez da zientifikoa, baina da oita amak urten emaitza. Oldartze adinean direlaik, haiteko txit egin nahi erakaslek erraiten dautaten bezala. Neutroat batzen zu. Guk erretbudiotza erretituik. Bena, sekretuan konten gitzu. Baina erraiten dizu. Lagun minak zizte neutroa nahiko. Baina biziki konten gitzu, beti eskoraz ari baitira. Ez dezaten bideoa ikus txekulan. Eta huartu gitzu beraz, gure ustez konzeptu horrek balio isi orokorki da, eta sana ere teknikaria duzu, eta bere ustez ere, exigentzia maila gora delaik, oldartze adin bat edo zerbait bat delaik, oska batez, apaltzen aldituzu beti euskaran egonez. Orduan, nene ustez, huastian entzundut talaik toka egituk, eta hoi gua ferau, eta untsa gaizki entzundutana nik duzu bere ganatu duela gazte horrek hitz egiteko manera bat, pixkat antikonformea edo. Na beti euskara zaiduzu, beraz hemen entzuten nuena zen neutrotik pasatu dituzu alokuti borat, montoka nausiki, bena. Gure kasuan neutrorat pasatzen diren bezala. Na beti eskoaraz. Beraz bai, galderari esperientziak erakutsi jaukusu baiet. Exigentzia ez dela oztopo bat, eskoraz bizitzeko. Bueno, baina ork ez badu, abai, han beste bat. Thank you.
Bai, mil esker. Ebe, justu bururatu zait entzutean Arnasgune eta neutro eta suka eta orduan zuka. Hemen ez dela bat ere siberotarrik ageri. Ba, sustut, ene ustez, siberotarrik ez baitute hika topaketaren beharrik. Ba, entako hika topaketak egunero baitira, eiek berez baitute alokutiboa eien siberotarran, eien izkeran. Eta orduan ara, Arnasgune bat aipatu behar bali bada, eta aldi baten dako gora aipatzen aldugu siberoa, eta alta siberora heldu ziren ordena gailuak eta historioa, baina ala, haiek zinez eusten diote alokutiboari, eta orduan oztibarren bezala, ba, suka egiten den bezala, haiek zuka egiten dute, talde bati ari bazai badira ere, eta hoja. Arrunta doz, aipatu izan dizu, gure informazioen arabera sohutan, oen beraz maulen, teko, osoki eskualkian aitutxu, eta azpimarratzeko duzu ikas materialaren zentroak argitaratzen duela, beti, sail berezi bat dena sibirutajez. Guk, ez dizu deuze suka, baina jabarik ere ez, egin dugu meza. Aldiz, eskualkean ari badira sohuitan, gure informazioen arabera, ez dituzu zu alokutiboan ari. Aldiz, alozen, basabian, han haitutzu eskualkean, eta zu alokutiboan toka eta noka, beraz, ondoko gomita da gyn urtein, Alozi ikastola izan lehik iso. Bueno, ez dakit zuetako norbaitek beste zerbait gehitu nahi duen, ze bestela uste dut bazkaltzeko garaia iritsi zaigula. Ba, hemen utziko dugu beraz, eskerrik asko, laburoi.